Badakizu niri zer gustatzen zaidan. Amatu kalea, aipatzen bagaia, zerbiak eburra, ala bukituak, da gero bozkarian den denikak. Haudenka, komuneria. Beste jakarroian, esaladan, por favor mesedez, horrela ez dago ezkarreterik. Jauzik errezena, McDonald'sera. Hamburgues handia nahi dut, eman mesedez. Aiateko dagon Coca-Cola erraldoiena. Zatak nola ez denok sakizan gaitezela. Eta postreak goizo ziri,